kaixo, Aitor? Hombre, Maile! Ze moduz zaudetz, ondo? Ondo, ondo, eta zu ze moduera honen aurrian? Ba, ondo, hemen txe badakitzu etxean geratu esan dago, eta ba, hemen txe etxe barruan, eta jo, justu nabilen, sare sozialetan begira, ba, ez dakitzu, ba, batzuk kantua, beste batzuk bertzotan, beste batzuk dantzan ibili die, bueno, buruei martxak egun da, olako erronka batzuk begauzatu itxu, eta han, izta historietan, derrepente ikusi zauzu, akordoa iagotun azan dut ostra, ditxu, bai, bai. Eta, ezen moduz da, bile? Hala, xera, badakitzu, zapaturako deialdi zein da soinua hartu edo kantuan iteko, eta hemen txena bil jotazu entzaiaiken abesti xa, eta Aitor, zeu zer, pijametan etzera ba egongo? A ber, pijaman bai, baina toke elegante batekin ikusi ze pijama politxa tiri daukoten. Baina toke elegante bat ipini dutzen, Maider, ez zaten dago ba psikologoak eta ba egon bidala ba beste moru baten ero, ba, hori xe, Supermanen kapi ipiniot, eta ja, no, pijaman, ja, superero, eh? Zentiruten azeben etxetik telelanian itxeko ero biada nahi txeko. Hori abentzatu falta eta hori importantia da, baina eto bat, badako nik lagun ba, da kontutan eta oso jantza, eta galdetu ingo xoa, berze etxean pijamiak inegotian kontu hori, berze iditzeko norren gainean, amarezekin egongo gara, itxain, hemen txe, eta maitez. Amaia Alves, kaixo, zer moduz hauz? Bueno, ikusi berri dugu Aitor Agirian olankidia etxian eta pijamiakin dauela, etxetik lanean, pijamiakin, ez dakiz iritzi dakotzun horren gainean, Amaia? Egun Amaia, berzen moduz. Bueno, bera erosodan bitxartian. Amaia, baina zuzeuk lan asko daukazu, enkargo asko dauzkazu eskuartian, baina zeuretzako lanian jardun biharrian bestiontzako be lanian zabitzuri aletxo hori auzolan horretan parte hartzen, konta iguzu zertan zabitzen une honetan. Ba, hemen arrapatzen zuzue eta hierrian, eta bueno, ba, lan aurrea eramaten ze nahizta askon gaiekin ba, ezin egon, baina bueno, azkenian lan aurrera eman bida, eta bueno, horroko aztian ikusen hauen beharra zauela maskarilegen asuntuakin, jente nausixakin lanian dabian jente horrendako, eta bueno, ba, tutorial ezberdinak ikusi hostian, ba, batekin jo nahuen konkretukin ikuste dut ondo patroia ondo landuta dagoena, eta baliogarria izan dana. Ba, egisa zan, bueno, maskarile hau da, baina erakutziko zuetu beto, bidixuan oso ondo asaltzen dau, pasauko zuetu apur bat zeu egu jarri dizuen YouTubeko esteka, eta bueno, azkenean, bueno, erresia itxeko bai ala ez hori hortan esna sartuko, baina egitxea zen, patroi oso nadauke, ze, bueno, ikusten da zuen moruan, oso onda batzen dau, oso alde hau, batzeran jota, da azkenean, dana oso ondo hartzen dau, ez? Kentzeko orduan gomendatzen dabe, goma batetik bakarrik tiratzia, eta, bueno, azkenean garbitzeko, ez, berrera bilin geike. Gomendatzen da hiru orduro garbitzia, azkenean, bueno, ba, nahiz eta pitela izan eta puntada oso txikiakin josita egon, ba, bueno, azkenean ez da uneko egun efektiboa eta ez da homologaua, bai, orduan, bueno, kontu zautu behar dia gauzatzen bai, eta, bueno, pirituan ikusiko zu edana oso onda saltuta. Baina une honetan eskontzan sasoian bete-betian murgilduta gauz, imaginatzen dut izugarrizko eskaripia bat dakotzula, goeria ez da zamurra, izan be hainbat eskontza atzeratu, edo bertan bera ez dakiki utzi usteko aukeria beuki dauen norbaitek, zera daroia zu guzti hori dana? Ba, bueno, gisa esan ondo, ez? Pozik, ze, bueno, atzeratzeko aukeria dago, ez? Eta hasiera baten martxokoak izan zian, gero apirilekoak eta maiatzekoak be, ba, bueno, ba, hortxe dauz, ez? Eta aukera dago, atzeratzeko, beraz, bueno, pozik. Txarna izan da, bueno, ba, bentuak eta kantzelago edo atzeratu behar izan diesele da bai, eta azte dukaren enten ferixatxo bat zaukogun Bilbon, ba, genian profesional ezberdinekin, eta, bueno, ba, aukera bat emungo dutzagu, nahiz, eta ezein azte dukaren honetan, aukeria emungo dutzagu, eta antolakuntzatik proposamena bota duzkue virtualke itxeko. Bueno, eskontza kongresu virtual horrek ere aukera emungo da, etxe gehiagotara iristeko, jende gehiago izango du kongresu horren berri, izan be modu virtualean egingo duzue.
Hori da hori espero dugu, ba, deialdixa politxe izango da, ze, bueno, uste dut danok agendia beteta dukugula, inbeste deialdikin, baina, bueno, banatuko dugu sare sozialetan ordutegiak, profesional bakoitzan ordutegiak, eta, bueno, nik uste dut politxa dela, ez, bakoitza bere txetik, ba, ikustia purrate norberak zena ditzen dagoen lan, ez da? Amaia, eta konfinamendu egoera honetan, etxian horren beste denbora eukitea, armaixuak ordenatzeko, txukuntzeko aukeria be, bueno, hortxe daku, ez dakizuk armaixuak oso txukundakotzu, edo eukidosun aukeria armaixuan, ba, bueno, garbiketa hori egiteko? Bueno, normalian saiatzen naiz bastante txukun aukitzea, gero bestela ez dute zer aurkitzen, ez? Gustatzen jat gauzak ondo ordenatu aukitzea, baina gisa izan ez dut auki tarterik gauzalarri itzeko itzian, ze bueno, azkenian ez zuten moruan lanez lepo harrapo dozta eta bueno, lan aurrera eman biot eta bueno, gero maskarien asuntuakin, ba bueno, saiatzen naiz apur bat, ba gero etxe altzian lasai egoten eta bueno, intzete deskonektatzen liburutxo bat hartuta. Ba, Maia, mila, mila esker, zaindu zaitez asko, besarkada estu bat, eta laster artea, Maia. Agur! Duei, eskerrik asko, ondo jarraitzu. Ikusi honek, ai ama, ikusi duzu oinatikoak binguan jolasten balkoian. Txamela. Jo, zelako animauak. Eta honek, txistua antzulan, txistula italdia, zelako ekimen politia, eh? Talde dana hortxe, domeketan ez diela urteten da, ez diela urteta sonetan eta behitu. Ba, ez que bakitzu, hola, netxian egon bidalian, batzu kantuan, bestu batzu dantzan, danetik ikusten duzu, oin izan duzula kantuan da txistula isak eta musika eta ipatu duzula. Aurrekoan, sare sozialetan abilen da, ba, bakitzu musikari asko eta intxuelako ekipin batzu, kontzertuak zuzenien eta muteko eta baja. Entzuna hoen beinatak izabaleta txabaltarra, holako cover batzuk eta kantu batzuk izan, eta jota ona, aurrekoan egon zen zuzeneko bajarreketan, dakain zazpin bilargia inauen, bakitzu zen jan? Bai, zelako abesti politia. Zuretzat, ilargia, lapurtuko nuke gauero. Usta abesti edera bai. Oh, ba, maja hori da. Etxen, txen, txen, oina bilera hemen, begira behe bai, ostra, ontsi igo dau bat barrixa, a ber? Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sky, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when the day is done, that's what I mean. And this old world is a new world, and a bold world for me. For me.
Stars when you shine, you know how I feel. Set of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. I feel so good. Akordoiak inbertsino hau inbiar dute, zalantza barik, zelako abestiona. Ba, Maider, ez dauko tinungo zalantzaik izango zela, ba, trending topic seguro, eh? Seguro. Aitor, osasun txibiliko zara ba etxian jaten, ez da? Ez da gizenduko? Ni forma forma nabil, bueno, entxe gaita txo batekin arrapun zezu, baina, bueno, noixi hemen kapritxo bat, eh? Emon inbidarako hemen etxien, egonda, baina ez ez, nabil zainketan formal formal, eh? Txene, a ber, honek, zera, ahi ama hau ikusi hau bertzo bat abesten edo zetan da bidaia. Dena gelditu da bapatean, lazai-lazai bare dago, instant batez hartu dezagun, zer ikazia bai dago, orain izolaturi gaudela, ingurua gertuago, paradoja dirudien arren, sentitzen naiz biziago, orain izolaturi gaudela, ingurua gertuago, paradoja dirudien arren, sentitzen naiz biziago. Zelako itxura hona dako nonek, eh? Zer? Zerek? Kusiko zentxe, partekatu ingo da zurekin errez eta hau izan be, sekulako itxuria dako, Aitor, eta osasun temuten dau. A ber, ba? Kaixo, anderetxabe naiz, aike zentruko nutrizionista. Nire bezeroei ondo jatearen garrantzia zoartarazkiaz gain, errezeta osasuntxuak erakustia da nire lana. Gaurkoan banana brete errezeta nola egiten den erakutsi nahi dizuet, eta besterik gabe etxetik honegin. Bueno, Aitor, ni nau benetan harrituta izan bedaku baiara bat, oso alaixa, sortzailea, musika, ideia pilo batekin, oso gustora nabil ikusten
gurian jasotako bideo honek. Hombre, nik nauen espero, olako artista hundisa euskulako hemen eskualdien debagoienian barrena, bai musika instrumentua jotzen, bai kantuan, bai marrazkixak itzen, bai mozorrotuta, danetarik itxeko sormena jarri dago martxan hemen debagoien arrak, Maider, ez dakitzuk ikusi dozunen dan akortxe bestela, taltxo baduku goiena eusen, ikusiko poliki-poliki akortxo bat zertan emilidien erritxarrak, eta zu, igual gube animau genke eta nik eta gero bialduko zuzuri erronkatxo bat azun diri bialdu, ero igual ikusiko ideia batzuk hartu genke igual, eh? Ideia hartzera, hori da. Aitor, hor zauz? Zer, Maider, zer? Zer, ikusten zabit, oso entrauta zauz hor zehuzetan? Hemen minutu da dauz gauza barrizak eta duki barrizak zare sozialetak, ez bat, txiri guelti ditzen, bestia, komuneko papelaki, bestia, ez dakize, bueno, hemen jentia, aburra jota zoratuta ero, ez dakizetan bezala dauen, ez dakitano, que zoratun bigaren, o zer? Dik, ez da falta, ez da falta humorerik, gure herriak. Eta eskerrak, Maider, eskerrak humoria zan falta. Kaixo, zelan, zelako galdera ez da? Kokoteraino. Danok gauz kokoteraino. Holan ezin da jarraitu, eta jarraitu behar dugu, beraz? Nik jazin dut gehiago, nik gaur goizien, ja, lehioratera behar izan dut, eta pasi guen zebizienei esan, ezin dala kalera urten tio! Ez tozu eulertzen ala zer kalamida dioi. A ber, mesedez? Osa, nik ezin dut gehiago. Eta indignidade guzti hori barruen eukitzia be ez da bat ere ona. Eta zan dut, babitu, hauzela baitzen atara biot. Nire hostitxarra ataren biot. Babitu, babeste monologo bat, ato amar portzako. Zer? Zer gertatuko da? Zer gertatuko da? Zitotal, beti nahu bakarrik berbetan. Irratian nagoenean, egoten naiz, mikrofonoa eta nien, eta mikrofonoa, baina beti bakarrik. Hombre, txienez, egoten naiz kalien. Claro. Bakarrik, beti bakarrik. Hoi mikrofonua bez daukot, ze karo, monologuak itxena zinaz, enbeste barriketa, pues monologuak itxena zinaz, ni, superposik, mikrofonoa eta nien, eta mikrofonoa, publikoa bebai apur bat, baina ezke oin, publikoa, pues, etxean, mikrofonoa, ez dakit non, bakarrik berriro. Bueno, beste erronka bati egin behar diogula aurre, porque honetan, osea, hau da, monologoak iten hasi, eta nere bira bertan bera utzi behar izan dut. Ja. Osea, ja ez dago jirarik. Orduen, beste arrazoi bat gehiago, monologoa iteko. Aia kuidauz. Zingotzau ba. Eta beti hor gaz, ai, eske bakarrik nau. Bakarrik. Zer rollo bakarrik egotia, ja, baina ni ez naute bakarrik uste, ni ez dakizuei segertatzen zaizuen, baina ni ez naiz batere bakarrik sentitzen. Inoiz baino bideodei gehiago egin ditut. Ikaragarria da. Osea, ikaragarria da. Eta gero, mensajeak be, emailak, ezin duzu imaginau zenbat. Korte fiel, benka, majoral, privalia, kolektibia, aper! Baina, seguro zue. Aitaren eguna da, zorionak aita, baina ze aita, eta zer demonte, nire naiz aita, nire ez bidali hori. Nire infinikitoarekin nago, paruen nago, eta jira bertan bera, nik ezin du diruri gaztau, tio. A ber, nire bitxoiten, a berre, argindarraren fakturi iristen denean, ia hobea den. Baina, klaro, momentuz, nire telefono kompainiak egin dit oso, zera promozio honata da, 30 GB oparitu dizkit. Pues eskerrak horri, porque horren beste bideogedeirekin, bideojamada ba, bideojamada bien, eia ipinidogu ordutegi da zukaldean, eske horrela ezin da, horrela jikak ere bai.
Eta irrikitan nengoen jasotzeko ba beste email berezi horietako bat, eta iritsi izan ba Ives de Rogers, ai, falta botatzen zaitugu, como que falta botatzen hauzue? Zinik ez dut online horrero sinoiz, ze faltan, ze necesidade gaztetako. Arren, mesez eta favorez. Bueno, azkenean iritsi izan Iberdrolak bidalitako meia. Ireki noen, tan ipintzen zauen, zerbitzurik onena bermatuta egoteko lanean ari gara. Ni, buah, pues hortxe, ja ordaz, promozio berri bat prestatzen. Ja. Handi bi egunera, toma faktura eta deskonturik gabe. Tuku, erantzuna bidali eta oraindik zainago. Bueno, orain utzi behar zaituzten, zen beste 10 email iritsi dira eta guztiak erantzuten nahiko lan, eh? Eutxi gogor, eutxi! Kauna! Urrengoan egongo gara. Baja, jentia zoro dago, eh? Baina, eskerrak apurra zoro punto bat eta gauzak humoriak inartzen duz, eski pestela, zengo, egunan hemen nahar, zengo gitzak etxian edo zer. Eskerrak zormenari, Aitor. Zu, eta hemen, pantailaz bestaldez hau zienoi, bai, zuek, hortxe, pantailaz bestaldez hau zienok. Gurekin ez zoro jarraitzeko asmo badakotzue eta erronkaren bat luzatuta etxian aspertu ez eitxe zen? Badi, hemen doia eta aste honetako erronka. Jendia oso ingeniosua da, eh? Sortzailea benetan, Aitor. Bai, bai, apurtxo bat, mututa zoro gazela, baina ezke gisa olako egoeretan, humori atabiu eta gu barruan daramaguna kanporatara sortu eta gisa da azkenin batano gazela. Entreten iruta zare sozialetako bideo honekin, eh? Baina zoro, jendia zoratu da kirolakin, on jota zu donak tutorial dana jarraitzen pilates, yoga, etxian alik eta terkima judanak bilatzen kirola itxeko jendia zoratu inda kirolak gine. Hori esan duzu, Maider. Aurrekoan ikusi nintzun batzuk hor zilakin gora, zilakin bera, etxe barruan ez dakit nintzen ojo, bani? Nire kirola itxeko tramankulu bakarra etxeko sofa dala. Zango nauke, zelar ez dut zen, hori nikoan nolako bide batzuk ikusi, eta itxen jarri begona ze, ardi baltzan az bestela, ja, zare, sozialetan, zeigo bestakit, kirola zelan ez dut zen, da, anakor jotazu kirolian dabeiz, jo, bestakit. Egoera zailonei aurri itxeko, ba, komeni jaku txien kirol edo jarduera fisiko pixkat itxia, orduen, bueno, nik emungotzu beti ideia batzu, gure gozua aprobetxau, bale, esangotzu bete, ba, gorputzeko atal ezberdinak lantzeko ariketa batzuk, zuek kombina hau gure zuen moduan, eta adibidez, ba, lan modu bat izango zan, ba, lana itxia 15 segundu, edo 15:30 artien, ba, bakoitzak neurtzeko zenbat, eta gero 15 segundu deskanso. Lana, deskanso. Edo aldiein batzu jarraizen, ariketa batzu jarraizen, ba, 15, 15, 15, 15, eta gero, ba, 30 deskanso, edo, bale, gero ez eta lan aldia ondixaua hain, deskantzua be, izateko pixka eta ondixaua. Bale, bakoitzak erabakitzeko. Hankak lantzeko, ba, bazikuena, sentadilla, ingo bestua, dala, ba, aldaken altuera hartuta, ba, pixka kanporutza. Eta ingo gauen, ba, basikua, bai, bera eta gora, hemen aldo sartu, ba, bajo poliki igo azkar, poliki baja eta poliki igo, ero azkarra, bai, rebotiak behian, mantendu behian, bai, importantia da, belaunak pixkat kanporutza, pelbisa atzera bota, sorbaldak atzian eta behian, bularra goizan, bai, eta bizkarrezura zaintzia, hau ez. Entzun, eta ikusi dut bideo bat sekulako abilezia dakona. Ikusi. A ber? Maider,
bideo hori inalizeteko, edo baloiakin manejo hori aukitzeko, futbolari xe izen diozu, o futbole jokalari xe entrenatzailea, o gertuko uki diozu nik uste futbola, ez, edibintze, gai, nintzake izango, inundi gara. Hor, trampa pijima badauela, eta hori ez dala baloiakin okidon lehenko kontaktua, zalantzabari, hori ibilia da, baloiakin. Bai, bai, Maider. Zu, Maider. Eta hontxe, bentzetan jarri nazela, ze bentzeta jatzu, danak horre erronka lusaketan dabit, Instagramestik, historixetatik, geu be erronkatxo batera animetan baldima gara, ero erronka bat asmatzen baldima du. Eta zuketan nik etxiaz gain, bai, hortxe, pantailaz bezaldez azimenok be, gaurkoan egurekin bideo dei berezi honetan zauzien ope, animatu eta egin geurekin erronkia. Maider, ikusi du hor, baloiak entrebetasunak guk, bueltatxo bat emango dut zau, komuneko papelakin, ia, debago egin berra, hogei toke egiteko gai garen, zei iruditzen? Eta kontuz, ez errapurtu barik, papelakin, etxeko jarroi eta lanpara txiki horrek kontuz. Bueno, ba, animatu eta parte hartu, gurekin, jolazian ibiltzeko. Bueno, Maider, oso gustora nahu hemen, zurekin, zare sozialetan, entreteniruta, baina zer, ja, etxeko lanak eta itxen behitxia, begakutxin biku eta gauzak inibiku, Bai, beste lan batzuk, aitortxu. Bazkaila, prepara, paixa, torreko ekin. Bueno, Maider. Lazer egongo gara barriro, bale? Ondo ondo segita zain du, Muxu ondi bat. Kerdi! Agur!